Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa Euskal Herria irratian. Kulturarloa kulturgintzaren errebista, astean behingoa, astekari kulturala beraz. Hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzaren laguntzaz eta babesaz, Eusko ikaskuntzaren aupadaz egiten dugun aldizkaria da Kulturarloa. Gaurko honetan, Fertxu Izquierdo, Mendeko borroka, asalto a Roma. Iruñan egositako lana da Mendeko borroka. Egilea Iruñekoa, zehatzago Txantrearra. Iruñeko udalaren literatur bekaren hartzaile. Eta hiri honetako Iruñeko Pamiela etxea da argitaratzaile. Baina gerta lekua beste hiri bada, hiriago bat, handiagoa, Erroma. Elaberria da, elaberri urbanoa. Zein kalifikatzaile gehiago jarri, divertimendua, akzioa, berritzailea, hori bai, berritzailea denik ezin du inork ukatu. Geure kulturgintzaren errebista honen gaurko ale honetan, Fertxu Izquierdarekin mintzatuko gara. Liburuaren azalean kung fu lari baten irudi ikusgarria, ezaguna bera, Bruce Lee. Eleberriaren protagonista da, edo protagonistetako bat. Izan ere, beste haunitz ere, babaitira, protagonismo konpartitu horretan. Horrentxe argitu alizanen dugu hori, Fertxu Izquierdorekin hizketan. Hasteko jakin nahi duguna, elaberria, zein tokitan dagoen kokatua, zein garaietan dagoen girotua, zergatik Erroma, Fertxu Izquierdo. Erroma nahiko ongi ezagutzen nuen, han ere lagunak ditu dalako, eta ez dakit, naizen bakoitzean oso hiri, ez dakit, erakargarria, ez bakarrik turistiko, zentzu turistikoa, baizik eta oso interesgarria giza mugimenduei dagokionez eta alako kontuei dagokionez, ez? Eta oso sinematografikoa ere iruditzen zitzaidan, orduan, han egonda eta ja aurretik, ez, liburuaren ideia izan aurretik, ja pentsatzen nuen, han trama bat kokatzea oso interesgarria izango zela, ez? Hautatutako urtea, ustut zehaztuta dagoela, 1972. Zergatik urte edo zergatik garai hori? Bai, batez ere islatu nahi nuen hamarkada hori, hirurogeita hamarreko hamarkada edo, oso hamarkada interesgarria iruditzen zitzaidalako Italiako historian eta horrek eragina izan alzuen, Europako historian ere bai, borroka hori, komunismo, fasismo, eskerra, eskuina eta guzti hori. Eta zehazki urte hori, aprobetxatu nuen, justo Bruce Lee errodatu zuelako filma. Hori historikoa da. Hori bai. Kontua zen hori, hamarkada hori islatzea eta urte hori zehazki horregatik, ez? Denaren kontua dakao, 1972 hortan, nun zegoen Fertxu Izquierdo, hori da egin diteken galdera, zu oindikan etzinen jaio etzinen sortu ere egin. Ez nintzen sortu. Eta, baina, tira, gero irakurtzen dituzu gauzak, eta esan dudan ez lehen, Italiako lagunak ditudan ez, hori. Kuriosoa da, zekaro, adin diferentzia dago hemen, eta norden gazte eta norez, beste batzurentzat, orain aldian bizi izan dako denborra dira, esan nahi dute Italian gertatzen ari zena, gutxi gora beraz, eta informazio zehaztu edo zehaztu gabeekin, baina han gertatzen ari zen borroka modua, borroka politikoa zari naiz, edo langile mugimendu autonomo edo eta horri buruzko debatea ere bazen orduan, garai hartako gure Iruñan. Eta orduan batzuk presente bezala, zuri betiri interesgarri, karo,
post, begirada geroko perspektibatik. Agian horregatik, nola nik ez nuen ezagutu garai hori eta beste jende batek ezagutu du jakina. Agian horregatik iruditzen zitzaidan, galdu nuela zerbaitan, adinagatik eta berreskuratu nahi nuen pizka bat hori aldi interesgarri hori. Roma, beraz, hiri handi eta garai politikoki mugitu eta dinamikoa. Beste kontu bat, denborari buruz, gertaerak hortxe daude kokatuta, eta egun gutxiren bueltan, desarrolloan, kronologikoki, zenbat egun izan itxezke gertaerak, kontatzen diren gertaera horietakoak? Iruz palau egun dira besterik ez. Baina, gero espazioan ere, nola zatiak dauden liburuan daude, nahi zoraitzen orain zehazki, lau zati edo, eta, erdian edo pasatzen dira beste egun batzuk, suposatzen da. Ez dakit, horrela egiteko arrazoia da pizka bat, ez dakit nola esan, pizka bat abiadura emateko, dena gertatzen da oso askar, dena, ez dakit, liburua da nahiko askarra, edo nahiko kapitulo motzak, eta... Ez da, zehaztapenetatik hain zuzen, esaten ari garen lekua edo garaia, edota denboraren joana mugatua baitago, zen hasten baldin bagera behiratzen nor den protagonista, protagonismo konpartitua, eta hemen ja elenkoa zabala da, benetan zabala da protagonistak zehazten hasterakoan. Bai, ez nuke jakingo nor den protagonista nagusia, ez dakit, pertsonaia nagusia edo ezagunena edo liburua idazteko aitzakia da Bruce Lee, hori liburuaren azalan ere agertzen dena, baina Bruce Lee azken finean da aitzaki bat, hori liburuaren gertaerak modu divertigarrian narratzeko edo horrela, baina gero beste pertsonaia nagusiak ere badaude, Marko kazetari bat, edo Giovanni Partisano zahar bat, Carla Caponi hori parlamentari komunista bat, horrelako pertsonaiak Eta hemen ere badaude, nintzen akordatzen Xubiroko pastoletan bezala, beltzak, kasu honetan, gorriak ez, baizik beltzak, trama fascistakoak eta horre izen ezagunak, gero hemen geure paraje hauetan ibilitako Estefano eta kompainia. Guazen horretara, hemen protagonisten akumulazioa, eta gertaerena ere alaxe dagoela esan liteke, izan ere, gertaerak borroka bat badago, kung fu edo arte martxalen borroka hori, eta gero beste borroka zesan genuke, borroka politikoa. Orduan, ez dakite, bi borroken hauen paralelismoa edo bata bestaren metafora edo nola lotzen dituzu. Horrek eramaten gaitu, nola bait hori izenburura, Mendeko borroka. Mendeko borroka hartu nuen, hori, Bruce Leeren frikiek edo deitzen diote, Mendeko borroka deitzen diote, film horretan Bruce Lee eta Chuck Norrisen artean gertatzen den borrokari, Orduan pizka bat paralelismo hori islatu nahi nuen, alde batetik Bruce Lee eta Chuck Norrisen borroka izan daiteke modu simbolikoan edo, nire imaginarion izan daiteke, ez dakit, ekialdea eta mendebaldearen arteko borroka bat, eta gero realitatean gertatzen den borroka, kalean gertatzen ari den borroka hori, eskerra, eskuina, hori, Italian eta Europa mailan, momentu horretan. Borroka simboliko, borroka cinematografikoa, eta, deigarria ere eta gero, kung fu eta orduko protagonista, ordukoa dira, hori bai nik ez dute oso gogoan, Bruce Lee eta, horiek beste afizio molde batekoa dira, horiek garai horretakoa dira, 70. Bai. Eta Bruce Lee nik uste ja nahiko ezaguna zela mundu horretan, agian Chuck Norris esen hain ezaguna, baina justo horregatik erakitzen du parte hartzea fil horretan, Bruce Leeren filmean. Gero, glamour gehiago sartzeko, Anita Ekberg, Marcello Mastroianni eta hauek, baina hauek, ez dakit,
koprotagonismo edo, bueno, elementu apaingarria dira, protagonista izan gabe. Bai, horiek dira, pertsonaia, pizka bat, Italiako kulturaren topiko batzuk erabili nahi izan ditut, eta gero, badira pertsonaiak, hori, aberasteko historia, edo, ukitu pizka bat surrealista emateko, baita ere, koktelera bat da, liburua, eta jende pila bat agertzen da, bakoitza, bere rola betetzen du, Izan ere, eta hor lotura, lehen kazetaria esan duzu, eta kazetaria beraz interesatuta, bisitari sinematografikoiekin, baina aldi berean konpromiso politikoa duena, eta hor enlazea edo egiten du, politika gaietan dabiltzanekin, partisano zarra, armak izkutuak, gero, hor agertzen dena, PC, Partido Komunistatik, lerro ofizialak, begionez, ez zituen ikusten mugimendu autonomo hoiek, baina hoien artean ere baziren hor diskrepantziak, hoiek ere reflejatuta agertzen dira, baina jakina, horren beste gauza da, horren beste hornigai ditu, ez dakinik, akumulazioa bera da nik uste dut hemen gertatzen dena, esan behar nuen, ez dakit, Marsan haien kamarotea bezala, ez da, horren beste gauza, akumulazio hori, eta akumulazio horrek sortzen duen efektua da nik uste dut hor bilatu duzuna, ez? Claro, hori da, azkenean, akumulazio horrekin bilatu nahi nuena zen, hori, lehen esan duena, oso momentu, oso gara historiko interesgarria dela, eta hori, batez ere Italia zen, hori, ez dakit nola esan, bomba bat, lehertzear zegoen bomba bat, eta horregatik, osagai asko, PC, pitxi, alderdi komunista nola zegoen, nahiko alderdi indartsua zen, lerro ofiziala zen, baina beste alde batetik zegoen lerro ez ofiziala, beste alde batetik fasistak, eta, berindarra ere bazuten, eskuina, polizia, gazteak, ez dakit, pizka bat, akumulazio horrekin esan nahi izan dudana izan da hori, lehertzear dagoen bomba hori, Eta badago beste kontu egiturazko bat esan ez duguna, eta alde batetik narrazioa antolatzeko balio duena, gastronomia zen dut, janari edo edaria, atal laburretan egituratua baitago, eta bakoitzak lotura badu, edari edo janari diferenteekin, beti diferente, eta hemen ere asko dago, lotura batzutan errazago bestetan baino, horko gertaerekin, horla nola ibilizara, batzutan behartu samarra edo aipamen hori? Batzuetan bai, baina oso gutxitan, normalean nahiko ongi sartu da, eta bai, gastronomiaren kontua izan da alde batetik hori, Italiako beste topiko bat erabiltzearren, eta giguse garrantzitsua den italiarrentzat, gastronomia, janaria, edaria, pizkat, hemen bezala, gure artean bezala, elkartzen dira, lagunen artean, eta horrela, eta horrek grazia egiten zidan, eta, islatu nahi nuen liburuan, eta ez taletik, pentsatu nuen, hori, liburua edo narrazioa arintzeko baliagarria izango zela, baita ere. Baina, elementu gastronomikoak ez dakit zote duen ere, gero, ironiazko erabilera bat. Narrazioaren akabera, azken aurreko kapituloa apoteosiaren, gertara guztiak koinziditzen dutenena, eta horri hain zuzen indigestioa eman diozu, ezta? Horre beste elementu, bat-batean nola asimilatu eta hori gaitza, ez dakit, apoteosia edo bitzate badagori, ez dakit indigestioa zenbatekoa den. Bai, eta hori, eta liburua antolatzeko modua ere bada, bai, da, bukaera da indigestioa, baina aurrekoa, lehen kapituloa da janaurrekoa, antipasto, gero da lehen platerra, lehendabiziko platerra, eta horrela dago, lau pabosatitan hori antolatuta, eta da, peskat, hori antolatzeko modua. Mendeko borroka, Elaberria zadigara Fertxu Izquierdorekin. Novela hau jende askoren topaleku, eta gerleku, edo gertaera askoren topaleku da. Oraindik pare bat galdera geure konversazio hau amaitzeko. Novela bai, Elaberria,
baina gehiago zehaztu ote diteke generoari buruz. Nik esango nuke abenturasko eleberria dela, ez, hori, entretenitzeko, divertitzeko, ezakin, nire gustatzen zait, nik neuk idatzi dudanean, ez, divertitu naiz. Ezakit, agian novela beltzen trama edo hartzen duena edo itxura, baina azken finean nik esango nuke abenturasko eleberria dela. Beste gauza bat galdetu nizun bestaldetik lan egiteko moduaz. Goratu dezagun lan hau aurrez emaniko beka edo diru bolsa baten emaitza izan dela. Eta izuzen, Iruñeko udalak bere literatur sariketetan izan duen aldaketa bat, ez lan eginak aurkeztu eta horietan hautatu irabazlea baizik, proiektuak eta proiektuen gainean. Honek bentaja batzuk bat ditu, logikoagoa, egin batean, idazleak, hartze, baina, pixkaten nahi dut hori, zure esperientziatik zeze ikusi duzu lan egiteko modu honetan. Bai, bekak ematen dizu aukera polita, ez? Baina jakina bere alde txarrak ditu eta bere alde onak. Bere alde txarrak dira epeak, ez? Epe batean idatzi behar duzu eta epe horretara mugatuta zaude. Gero hori ere relatiboa da, lana entregatzen duzunean, hor, azten da eztabaida bat epaimahaikoekin, pixka gauzako betzeko eta horrela, ez? Ja, epeak beteta. Baina batez ere nik esango nuke abantaiak dituela, ez? Diru bat ematen dizute eta diru horrekin daukazu aukera, ez, honetan zentratzeko, nik adibidez izan nuen aukera hilabete batez Erroman egoteko, eta gero epaimahaikoekin, ezakit, ez, gaina lehen eleberria izan da, ez, epaimahaikoek betetzen dute editorearen papera. Tutorizatu zaituzte. Hori, bai. Eta pixka bat, ez gehiegi ere, baina bai, ez, edo aholkuak, batez ere aholkuak, ez dizute esaten hau gaizki dago, baina esaten dizute, hau igual horrela hobeto dago, ez, eta, bueno, plantatu nahi dizunk, jakina, kreazio prozesu bada, azken batean liburu idaztea, edo disiplina kontua, esan edut, gertaliteke, igual proiektuan edo asmoan bat izan, baina sobre la marcha, zeta hau etzetateratzen, igual beste egitura, beste bide batetik jo, edo ez dut aurkitzen hau espresatzeko modua, ez da giti, inspirazioaren kontu hau ematen du baztertzen dela hemen, ez da giti, ja da lan disiplinatu bat, egin behar da eta egin behar da, ez da? Ez dago, ez da giti, pixkatalde horretatik, kreazio disiplinaren parean edo. Bai, zentzu batean bai, baina gero ere ematen dizute aukera aldatzeko, ez? Esan nahi dut, zuk egin duzu planteamendu bat, egin duzu proiektu bat, baina oinarrietan, lehiaketaren bekaren oinarrietan ere jartzen du, ez? Momentu batean erabakitzen duzu historia aldatzea edo horrela, beraiekin, epaimahaikoekin eztabaidatu dezakezu eta aldaketa horiek egin. Eta gero beste aldetik, ematen du hori, ez, behartzen zaitula, hori, disiplina bat izatera, baina, eta, hori ere ongi dago, ze bestela agian daukazu proiektu buruan, eta batzuetan edo oso disiplinatua zara, edo, luzatzen duzu, edo beste gauzekin zaude, eta ongi dago, ez, behartzen duzu zure burua. Zutxitxo bizien, epen barrenean, egintzen nuen entrega, zenba demora izan zen guztira, sariaren edo beka eman momentutik, lan entregatu bitarte? Okerrez banago, uste du zirela 7 hilabete, 7-8 hilabete epeak betetzeko, ez? Hori, apirilan eman zuten beka, eta uda pasata azaroaren hasieran entregatu behar nuen. Lehen entrega zen, pizka uztailan beraiekin eztabaidatu eta horrela bernola zijoan lana, eta ja azaroan lana bukatuta. Nik behartu nuen nire burua, ni jarri nuen nire epe propioak. Orduan ni jarri nuen nire burua iraian bukatuko nuela. Iraian ez nuen bukatu, baina hori zen nire barneko epea. Fertxu Izquierdo eta Mendeko Borroka. Elaberri urbanoa. Hemen bertan egosia eta egila, beste hiri handiago batean kokatua.
Literatura gaztea eta ausarta eta beste kalifikatzaile gehiago ere har dezake irakurleak berak eman diezaiokena noski. Kulturgintzaren errebista, kulturarloa Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntza kulturgintzaren arloa jorratzen, kulturarloa hemen Euskal Herria irratian astean behin. Eusko ikaskuntza, jakitez.